Kaixo, David Aguayo naiz, eta lehen da bizi, bezarkada handi bat, kultura bai irakurlentzat. Komentatu nahi dizuet, orain dela gutxi, abao denboraldiaren barruan, antzeztu den La Forza del Destino de Verdiren operaren barruan, zirujanoaren papera abestu egin dudalako. Da paper txikitxo bat, 3. aktoan, baina, nahiko konprometitua, momentu batean edo unitxo baten, orkestarekin bakarrik eta abestu behar dut. Eta niretzako kriston esperientzia polita izan da, bakarlarien ondoan egotea, aparte, eszenaratzea biziki maite dudalako. Beraz, eskerrik asko batez ere abao eta Bilboko Koro operari aukera hau emateagatik. Eta espero dut musika hemendik aurrera berdin gozatzen jarraitzea. Besterik gabe, mila esker entzuteagatik.